Bueno, ondo, egin dugu ja, ez? Beste ordu hor sartutako bazuloan, sartu aurretik sartu ostean, ez da egin dugu da jotzera. Zenbat denbora izan duzu, grabatzen, eta hori? 6 egun bakarrik. 6 egun, 6 egunetan egin genuen grabazioa eta 2 egun nahazten, Sot estudioetan egon ginen, arrasaten. Bai, azkar. Denbora gehiago konposatzen, 4 urte edo, baina... 4 urte? Bai. Aldaketa horrekoarekin orduan. Bai, bueno, azkenean... Kontzertua jo baino, kontzertu gehiago ikusten ditugu normalean musikasaleak eta... Ba hori, kontzertu pila bat ikusi ditugu eta gure gustuak aldatzen joaten dira edo guera aldatzen goaz, abesteak ere. Eta igual, igual... Kompleju gehiagorekin hasi ginen edo beste ritmo batzuetatik gentozen eta igual, ez dakit tupa hori, igual gehiago notatzen zen naizta ez jotzeko kadentzietan eta oraingoa disko lasaiagoa da. Berri esaten duzuna, azkenean kontzertu gehiago ikusten dituzula jo baino, guri gotatzen zaigun berdina da. Azkenean asteburura zoazela kontzertuak ikustera eta gehiago irionatan ez. Lehengoan gertatu zitzaidan hori ikusi nuela, aurkitu nuela Jimmy Jazzen talde gazte baten abeslari bat, talde nahiko fogatu baten abeslari bat, baina gazteak direla. Eta topatu nuen Jimmy Jazzen eta nolatan zu hemen. Esan nion hori ez, astero noala ia ikustera kontzertuak eta horrela eta begiratu ziren, baina gafaka saltean. Eta gero hasi nintzen pentsatzen, karo, azkenean talde potente batek edo talde famatu batek astebururo jotzen duela, agian ditu 4 asteburu urtean, 8 asteburu urtean ez dituela. Bueno, edo 12 izan da ere. Edo 12. Baina ez doa zelan normalean kontzertuak ikustera eta guri gertatzen zaigu justu kontrakoa. Egan urtean 10 aldiz jotzen dugu gehienez eta gainontzeko asteburu guztiak. Bai, eta igual baliteke beraik ikustea banbalinetatik edo ez, kontzertu horiek, askoz ere grabe gehiagorekin, atzetik musikariak eta igual barrutik gehiago ez, eta nik ikusten du batzuetan ere, bai jende hori edo beste batzuk egon barutenak lanean kontzertuetan, gozatzen dutela, baina ez modu berdinean, ez? Daukaten ez, ezakit imaginatu, birrak botatzen ari dena gau horretan edo soinu teknikaria, azkenean inbesteko arretari da jartzen, edo bere lanak ez dionez usten kontzerturik ikustea, baliteke batzutan mikromundu askotan bizitza jendea, ez? Ja, ezakit, baina ezberdin bizi duzu azkenean, hemengo talde bat izanik eta hemengo talde gazte bat izanik, bizi duzu ezberdinaz, azkenean hori asteburuko plana izan hori da kontzertu bat edo beste ikustea eta musikariekin biltza, ez? Bai, laguna direlako. Eta mikroeszena hori guztien parte direlako, ez? Bai, eta nahi baduzu egun baten aldituz ikusi 3 kontzertu. Bat 7etan, bestea 9etan eta bestea 11etan. Hori da, jaialdi batera jun Errekale Horrera eta beltatu rodando. Bitu, bai, bedoka dizka, bedoz ikusi. Bai. Retractirado. Merkeena. Jugel Box. Bai, diskoa egin digu, diseinua egin digu Bokene Abregok. Aurreko diska garatu genuen inoren horien lokalean. Eta diseinua egin digu... Hori da paper zegoena, ez? Bai, Bokene. Hostia, guapo dago, Ilustrazioak eta hori berak, Kolasak dira. Eta gero egin duzue hau eta digitalean, ez? Bai, digitalean. Aldatu duzue hori? Zer? Osea, digitalean bazen eukaten lehen? Bai, gutxiago, oraingoan jarri dugu plataforma gehiagotan, baina bueno. Ja, azkenean orain da... Osea, guri tokatu zaigu ikastea guztiak, ez? MySpaceetik hasita pasetxea guztietatik eta Spotify bukatu. Gureak ere jaso genituen pasaden duela bihazte, ikustu. Tokero. Friki. Gureak egin genuen Digipack. Digipack? Bai. Ekiko dugu hortikan, ez? Hemen dago saltzen. A ver, ez dago? Bai. Baina egin ziren diseinua... Unibertsitateko lagun batek. Bueno, torra bai.
Hemen, vinilo forma. Vinil efektua, bai. Zurkoarekin, ez? Bai. Hori beste kontu bat, ez? Supergarestia dela ateratzea viniloan. Igual, eta ateratzea guztia, ez? Bueno, bai, hau ateratzea ere, poster formatua, hau ez dakiz zer. Bai, gu saiatu gara hori desberdin egiten eta azkenean ateratzea maskurra. Ze orain arte egin dugun, zuek esan duzu egun zaretela, 6 egun grabatzen. Bai. Egon ginen ia 3 hilabete. 2 estudiotan eta gero nahasketak ia hilabete oso bat. Eta hala ere, orain ikusten duzu eta gauzak aldatuko zenituzke ez, baina, bueno, jo que se. Pizka bat da sama bat kentzea ez, gainetik, ateratzen duzu, hasta hor dago. Ja, azten salan ikusten dut pentsatzen urrengoan edo... Bai, gogoa sartzen zaizu bintzaz, bukatzen duzu erdin askatuta, inbeste bat zentzutea estudioan eta kontrakoa direna gezurra dira. Bai, duela gutxi entzunion hori pelari esaten. Azkenean ez erela inoiz geratzen guztiz gustura dizka batekin, beti aldatuko zenuela gauzaren bat. Eta oso ezberdina da, ez? Duela pilo bat urte, Ramones edo Pink Floyd edo hiek ensaiatzen zuten estudioan, ja bazekiten estudioan ze soinu zeukaten, nola jo behar zuten estudioan. Eta gu ez gaude ohituta estudioan jotzen. Zoraz estudiora egiten duzu alduzuna, baina ez dakit, adibidez batzutan fijatzen zara etxean grabatzen duzuna eta estudioan grabatzen duzuna, eta nahiz eta material asko behar izan estudioan, ez? Etxean gustora egoteak edo lasai egoteak ere asko egiten du. Ja, asko nabaritzen da hori. Agian tentsioa edo hartzen duzuna estudioan, ez? Baina bai hori da. Azkenan, denbora pilo bat ematea estudioa sartu baino lehen. Osea, lehengo hamarkadetan juten ziren estudia zuzenean, eta egon behar baziren hor 2 hilabete bertan bizitzen. Bueno, hori talde hona, klaro. Karo. Baina, lehen zeudenak ziren, ezta? Ez da egin. Eta zueze, kontzertu asko orain? Sortzi lotzea lortu. Lortu? Lortu sortzi. Eta gian idatzi dugu 60 lekutara. Edo 50 lekutara. Baina, bueno, sortzi da, oso ondo, sortzi 2 hilabetetan guretzat da. Zai, azte bururo jotzen. Azte bururo kasi jotzen. Ez. Zenbat, 3 hilabetetan edo 4 hilabetetan agian sortzi. Bai. Hilabeteko 2 edo. Eta gero udan? Udan ez bez. Aurten bez. Izan genuen 2011an izan zen gure udako urtea. Jo genuela agian 12 kontzertu uda batean, eta 12ak izan ziren Araban. Eta 12ak izan ziren mikroherrietan. Ollibarre Jauregi, Etxabarri Urtupina, Ametxaga, Betolaza, ez dakit, horrelakoak. Gero ez dituzula, gero ez normalean ez duzu itxuli nahi horretara ez. El hermano de tu pareja, como aquel de las collejas, ni machista ni feminista, Berlín. Torito esclavón, matón de español, bufón en el régimen opositor, jamón español, torito y bufón, matón en su casa y en televisión. Nola ikusten duzuzuke giroa edo estena edo bai Gasteizen eta bai hemendik kanpo? Hemen oso gustora. Osea hori izango nuke, palabra a gusto. Da, hiriko estena, más que estena, hiriko ambientea, ez? Ikustea zenbat leku dauden, eta ez bakarrik kontzertuak emateko, baizik eta hori hau bezalako tabernak, ez? Azkenean direla mikrokultura guneak eta bertako musikari edo artista ezberdina edo musikazaleak biltzen diren tokia. Eta azkenean da denbora oro edaten egotea Bi zentzuetan, ez? Bi zentzuetan hori da. Azkenean influentzia pilo bat hartzea eta ateratzen diren mugimendu berri guztiak eta belaunaldi berriak edo belaunaldi zaharrak ikustea, inkluso gure belaunaldia. Hori bai komentatu dugu askotan. Hasi ginela guztiak 14 urtekin. 15 urtekin erroio berdina egiten. Bai, eta ez baz ginen gu gure kuadriako... Hori da. Ikastolakoak edo institutukoak edo... Eta gero joan dela guztia aldatzen bakoitza bere bideak hartuz eta gaur egun dauden bideak ikustea Beñat Goitia bat bere movida egiten edo Arratibel eta haue daudela orain
hori metal astuna eta gogorrarekin, edo hardcore crew edo... Bai, bakoitza joan da bere aldera, nahi gehiago gustatzen zuen aldera eta... Baina hala ere mantentzea oraindik laguntasun hori, ez? Bai, eta gero hori islatzen da intergenerazionalki igual, ez? Gazteizen, hori badakigu ze pasa hemen duela 30-40 urte, eta badago oraindik ere reposo txiki bat, ez? Ba, izan zenarena eta gaur egun denarena. Nahiz eta aldatzen joan, evoluzionatzen joan den, oraindik hor dago egiteko modu hori edo do it yourself edo. Hori da, eta ikusten da, eta egitan, ere gertatzen da nik uste dut askotan, agian adin bat pasatzen duzunean, hasten zarela hori, aurreko belaunaldiarekin harremanetan, ez? Nik uste dut oraindik gure belaunaldiari falta zaiola Geldorado bezalako toki batean sartzea guztiz. Ba, sartzen ari gara, ez, baina oraindik. Eta gugandik 5 urte gorago, da gaur egun 20 urte inguru daukatenak edo, alde batetik kontuan hartu behar dugu ekonomikoki ez dela erreza, ez, ba, jende honintzat. Agian ez da erreza Geldorara joatea, imaginatu 2 hilabetean behin. Ez da bakarri sarrera eta dituzun birrak, bada diru pizkat. Eta gero, bueno, sentitzea hor, gogoratzen dut lehenengo alditan sentitzen nintzela, eta gaur egun ere horrela sentitzen naiz gazteena, ia. Hori da. Eta alderantziz, baina gaztetxera zoaz ostegun batean edo larun batean ikustera institutuko talde bat, eta nik gutxienez atzera egiten dut hori bizitzan, eta ikusten naiz hori islatuta. Bai, duela 10 urte. Hori da, 16 urterekin, lehen agian jotzen genuen Animales Muertos eta orain jotzen dute Radio Crimen, baina azkenean berdina da. Eta institutuko guztiak juten direla ikustea. Gero hori konturatu naiz ere galtzen dela. Azkenean 17 urterekin klase guztiak juten da zure kontzertuak ikustera eta 27 urterekin kostatzen da jendean mugiaraztea. Ez dakit. Bilatu genuen lagun bat egiteko rollo agente de prensa, eta horrik lortu zigun pare bat ate irekitzea gutxienez, bai. Eta prentsabarra egitea eta hori guztia. Baina hala ere, prentsabarra zu bidaltzen duzu. Baina gero erantzun. Gero erantzun edo ateratzea oso zaila da. Hemen, badaudelako, hori, Diario Notiziaseko kidea ateratzen duela hemengo talde guztia, eta gainera bilaltzen dituela berak, ez ara jun behar beraren gana eta esatea hori. Eta hori eskertzen da asko, eta Alabedin berdina, karo. Bai, Alabedin gure kasuan, igual horregatik gaude hemen Alabedi tarrok edo, barrutik eta kanpotik bizi dugu zera hori ez, nuzean behin elkarrizketatzen gaituzte, baina gure Bagara Dinez proiektuaren parte, nolabait ere jasotzen dugu erredakzioan edo gutxi gora bera Euskal Herri mailako taldeen hori etorrera eta bertara datoz elkarrizketak dituzte eta ikusten duzure bai bakoitzak nondi mugitzen den eta hori ez. Ni adibidez oso eskertuta nago gaztetan hasi nintzen Alabedin, igual 17 urtekin, ni Alabediko gazteena ez dakizen bat urte. Eta hori, adibidez jasotzea, entzun ahal izatea Euskal Herrian sortzen ari den guztia bertatik bertara eta batzuetan taldeki doiekin egokitea, akizton eskola edo, jakin nola esan. Nire gertatu zegit alderantziz, sartu naiz aurten. Eta orain hasi naiz ikusten hori, astero nire mailera heltzen dira prentsabar guztiak, disketxe guztietatik, eta aztenean ikusten duzu nola egiten duen kanpoko jendeak, ez? Gogoratzen dut, lehenengo aldiz junginenean 3 kortxeara, aurreko diskarekin urte dut izan zela 2015ean, eta niretzat hori izan zen, lehenengo benetako elkarrizketa bat. Ordu erdi egotea hizketan eta gero hori ikusten duzu azkenean 20 urte daraman irratsaio bat dela eta diska guztiak entzuten duen jendea direla. Eta haiekin hitz egitea da, hain erosa sentitzea, guretzat hori izan zen, inflexio puntu bat. Eta gero, egia esan da hori, agian batzutan esan dezakezu ez, zergatik bidali ditut prentsabarrak 80 komunikabidetara eta 2 egin didate kasu. Baina gutxienez hauek egitea kasu, horrekin konformatzen gara, gu gutxienez, ez? Ez dugu nahi beste ezer, eta nik beti esan dut. Urtean behin edo bitan jotxearekin Gasteizen edo Araian eta Arabako Errioxan, horrekin alaia naiz. Baina, ez dakit. Nik uste dut,
gu gutxienez, gure tokia aurkitu genuen momentu horretan, esan genuenean orain ondo gaude, eta hemendik kanpo datozen edozer ondo gongo da, baina, bueno, osea, gure egunerokoa, ja, ez dakit, betetzen zaitu. Bai, gero egia da, autoedizioa egiten duzunan ez, zaila dela pizka bat mugitzea diska hori, eta alden eta jende gehien gana iristea pizka bat zaila da, gotez egun guztia pentsatzen, baina gero igual ez duzu egiten ezer. Eta gero bestalde batetik, badaude sare sozialak ez, gaur egun musikan edo zein talde dauka, eta zaizu iruditzen bat dagoela biktimismo gehiagi. Sare sozialetan? Sare sozialetan, jende guztian egarri zor. Bai, nola da hori, págame mi actuación y no me cuentes tu vida edo ez dakit horlako horrialde bat badago. Baina bai, dago nik uste dut hori, beti kesuka ari den jendea, baina bueno, ez dakit. Ez que nire ustez... Eta kontrakoa ere bai, beti eskerrak ematen. Bai. Mila esker, ez dakit zer. Bai, agian bai. Bai, nik uste dut hortik gutxienez gu agian gehiagi pasara garela. Bai, baina, nahiko karatxorra gara, así que berdin zaigu. Baina... Bai, ez dakit biktimismoarena... Ez dakit biktimismoa deritza, edo... Hori baino, fenomen hori sare sozialetan bizitzarena musika bertatik bertara beharrean, ez? Ez dakit, edo kontzertu batera joatea eta pasatza kontzertu guztia telefonotik begira. Ez dakit, edo argazki bat enteratzea selfie bat, talde asko egiten duten bezala publikoatzean dutela. Ja, que mal rollo hori, Ja, postureo gehiagin nire ustez, baina bueno. Eta egunero publikatzea edo zen. Eta ja maila batetik aurrera daukaten taldeak, ez dakiz emate exigentzia, doan soinu teknikariak, ez dutela ideiarik ere nahi dute volumen gehiago, ez dakiz zer. Badaude hor sinergia batzuk edo, ez, batzutan gutxiago gehiago da. Baruek zu hartu dute Arabaman eta balan zagnaraman alderantz noa rapaladan lo egin dezadan zure besoen bailara. Baruek zu hartu dute Arabaman eta balan zagnaraman alderantz noa rapaladan lo egin dezadan zure besoen bailara. Baruek zu hartu dute Arabaman eta balan zagnaraman. Horregatik aukeratu genuen ere hauteko izpena, nik uste. Azkenean disketxeak... Ja, de facto, hasi bezala ez garen izena ematen, eta lehenengo hiru abestiengatik partitura bat egiten. Kuk musika egiten bat dugu, denean akademiak ez ginturako ulertu edo dena delakoa, ez? Ja, de facto, hori, eta bestalde batetik ez dugula sinisten mierda horretan, vamos. Eta kontratu den gauza. Edo masterren ez dakitze... Adibidez, esaten zuen Ainara Legardonek, orain dela urte batzuk arte nola firmatzen zuten taldeek 3 diska 5 urtetan demagun eta diska bakoitza 12 abesti, pues 4 abesti zirenenak eta beste 8, patata bat. Claro, baina egiten duzu derrigorrez, ez? Osea, behartuta egotea, ez dakit zenbat diska egitea, nik hori ezin dut ulertu. Eta disketxeena ere ezin dut ulertu. Azkenean, bueno, ulertu dezaket, baina produktu baten irakatzen zara, ez? Ez dakit. Bai, eta utzi behar diogula gure buruari ere gauzak txartu egiten momentu batzuetan ikasteko, beti ematen badizute dena egin eta uste bau zuzelak ez den izarra, egun ematen hartuko zuk ez den sartatekoa. Claro, cuanto más subes, más duele caer, ez? Hori da. Baina, bueno, gero ere badaude totem batzuk hor, buf, eta horiek dira gero udan adibidez daudenak herri askotan, ez? Dokatelako atzetik disketxe handi bat, nik ondo deritzot zenbait taldek ofizinako lan eukitzea, ez dizulako ematen abesteak egiteko eta guzti hori aurrera eramateko.
Rollo management edo, zer. Bai, hori askoz jota. Ja, eta azkenean hori herriko jaietarako eta horrela, azkenean behartuta zaudela fakturak egitea eta... Hori da. Edo altak eta... Bai, zentzu horretan oso txarto dago, emateiz kristonan diru aldetik egin ezkero gauzak legalki, erdia ez dakit, baina eren bat badoa. Alde batetik da bestetik. Ja, baina bueno, nik uste dut gu ere, gu diodanean, gure belaunaldiko dago hemengo taldeak. Ohitu gara edozein auzoko jaietan edo herri mugimenduko jaialdi batean jotzea 100 euroren truke. Bai, edo 50 euroren truke. Seguren truke, bai. Eta horra ohitu gara beste talde batzuekin jotzen, jakinda beste taldeak 6.000 edo 8.000 euro eramaten zituela egun berean. Baina ez zaigu ere ez zaigu importa, edo ez... Bueno, importa digula pizka. Agian gaur bai, nik orain begiratzen dut eta... Horeka pizka bat beti dagoen da. Bai, baina bueno, badaude aldatzen ez, pizkat hori ere auzoko mugimenduetatik eta zut hori aldatu dela pizkat, orain, edo hori pentsatu nahi dut. Baina bizi izan dugu hori, auzoak dirua zeukanean ez dakitzen bat talde potente ekartzen zituela. Eta gero dirurik ez egonean zu? Musikerria. Esatea musikerriari eramatea guztia. Zure ekipoa eta ez dakitzen bat talde ez. Bai, egia esan, biktimismoa zara sozialetatik nik ez dut, egin nahi duenak egin ezala, nik ez dut egingo. Baina bai ikusten dut horre daudela bi estadio oso handi eta ohitu behar dela ere bai, gu gauden zera horretan baldintzak pizka bat duinagoak izaten, hau da, ganore asko ekipo bat egotea ondo sonatu dezan, baina bestela badirudi bakarrik dagoela DJ-arentzat ekipo ona, eta zuretzatez. Eta beste alde batetik, gu musika taldea gara, baina aldi berean ere gara auzoietako jaien parte ez, eta gu gara 6.000 euro horiek ari garenak albidetzen edo, ere bai turnoetan lan egiten edo, pizka bat bien arteko oreka hori, ezakit lortuko dugun egunen baten. Bai, nik uste, horrela joan ez gero, edo jendeak konturatzea hori horrela dela. Eta gero beste bat, jende asko ez dago ituta entrada pagatzera. Eta zu nahi baduzulan finantziatu juteko izpen bidez, bide bat hori izan daiteke. Aurkezpen kontzertuetan alba duzu, diru pizka bat atera, alba duzu, ez duzu lertuko. Baina sarrerarena ez dakit, askotan, ez? Ez diren garestiak sarrera, nire ustez ez diren garestiak kontzertuetarako sarrera gaur egun. Nire berdin zait askotan ordaintzea 20 euro ikusteagatik talde internazional bat jubilazen. Edo 5 euro ordaintzea gaztetxean, edo zer ikusteko berdin zaitzen. Baina bai, agian jendeak hori ohitu zen, azkenean gaztea ginenean ere ordaintzen genituelako 2 edo 3 euro, ez? Bai, baina, zen dut jende guztia orokorrean, Bai. Musikazalea dena musikazalea da, musikazalea ez dena musikazalea. Hori da. Ikusten dituzu, ez? Eta ikasten dituzu musikaren inguruan dauden ofizio guztiak. Eta azkenean asko gertatu da hori, ez? Ikustut, bueltatzen hori gure belaunaldira, asko amaitu dugula, edo diseinatzen, edo soinuan, edo programatzen, edo bideoak egiten, ez? Edo inkluso irrati gintzan, berdin zaitu. Eta ofizio guzti horiei zor dieguna, eta azkenean ulertzea hori, ez? Eszena edo komunitate hori musikatik haratago doan kontzeptu bat dela, ez? Azkenean jende guzti hori dagoela horren inguruan eta horiei zor diegula errespeturik handien. Bai, eta hori gartzen da, ez? Zein den kobazuloti datorrena eta zein den argiti datorrena. Errespetu kontua edo ezakit, emanaldi bat duzunean, zeinekin zauden gustora eta nola guk adibidez jende asko kexatzen da, ez? Agian bada, nola esaten zaio, leyenda urbano bat edo horrelako zez, bada teknikariak ez dakit nolako dira, gure kasuan gehienetan lagunak bukatu dugu izaten, bai estudioan, bai zuzenean, baina arazorik ez. Teknikariekin badakizu hor daudela, zu etorri, baina askoz
ordu, ez dakiz bat ordu lehenago, 6 ordu lehenago hor daude, eta zu bukatuko duzu, baina geratzen dira oraindik beste 3 kontzertu, eta beraiek geratzen dizkie 3 kontzertuetako 3 ordu, gehi beste 6 ordu desmontatzeko, orduan empatia pizka bat, ez? Bai, empatia, nire kasuan gutxien ez da miresmena ere. Eta hiekin lanean zaudenean eta haien, hori, haien lana azkenean egitea gustuarekin eta aurpegi honekin hori jasotzea ere, uste dut, la pescaria se muerde la cola, ez? Bai. Gustura egotea, baina gero eta gusturago zaude, azkenean jende horrekin lan egiteagatik. Eta taldeekin berdina, sortzen azkenean afinidade batzuekin, beste batzuk, eta azkenean hori igartzen da, ikusten duzu zerrenda batean zenbat kontzertu jo dituzun eta norekin, ikusten duzu agian zergatik jo duzun talde horiekin, ez? Seguro nik zu kontrolatu duzuleko kontzertua. Zuk edo beste taldeak. Edo beste taldeak. Hori da, eta azkenean bitzitza osoa egongo zarela, edo egon nahi duzula, gutxienez, egon nahi dut hori lagunekin jotzen. Osea, 17 urte nituenean jotzen duen talde batekin, eta gaur egun taldekide horiek beste talde bat sortu badut ere, inkluso estilo... Bai, edo bidean zehar topatu dituzun lagunak, edo nahiz eta askotan ez ikusi, lagunak izaten jarraitze dute, hor badagolako... Gero bilakatzen dira lagunak, ez? Azkenean, mitika kuadrillatik haratago doan jende asko ezagutu duzuna musikaren bitartez edo kontzertuen bitartez, inkluso kontzertu bat askotara zoazela eta beti berdina topatzen duzu, agian hasieran ez duzun konfiantza berarekin, gero hori, urten poderioz sortzen da afinitate bat, eta azkenean hori laguntasun bat sortzen da. Bai, eta familia bat, azkenean ez gara inbeste. Hori da, familia, herri honetako familia txiki hori, eta oso aberatsa den familia hori, ez? Korri emango nioke eskerra, 10 urte ematea horren parte izanik, eta jende berria ezagutzen, eta jende zagarra mantentzen, ez? Dut hori dela. Horrela lagunduko nuke hori, azkenean da hori, komunitate horri errespetua eta miresmena.